Asteragoaz, Geroa bai alderdiak ikasturte politiko berriari hasiera eman dio Iruñan egindako ekitaldian. Uxue Barkos gobernua osatzeko sinatutako akordio programatikoa babestu du. Armagabetzaren ondoko barne eztabaidari ekin diola jakinarazi du etak Euskal Herriko prozesu independentistan laguntzeko erakundeak izan behar duen funtzioa erabakiko duela iragarri du Gara egunkarira bidalitako oharrean. Sanferminetako taldekako bortxaketa azaroaren 13an hasiko dira epaitzen. Biktima Nafarroako epaitegira joan beharko da, baina ez ditu bortz akusatuak ikusi beharko. 300 egun bete dituzte espetxean Altsasuko gazteek epaiketaren zain. Epaiketa azaro edo abenduan hasi daitekela uste dute euren gurasoek. Europako Inbertsio Bankuak Nafarroan dauden alokairu sozialeko 52 babes ofizialeko etxebizitzen erdien eraikuntza finantzatuko du 40 milioirekin. 2 pertsona larri zauritu dira Leitzen autoistripuan, Nafarroako ospitalera eraman dituzte 2 zaurituak. Amaia Aranguren artista iruindarrak erakusketa aurkeztu du, ikusgai dago Ziudadelan azaroaren 15 arte. Astelehenetako albesteekin hasteko geroa baik ikasturte politiko berriari hasiera eman dio Iruñan egindako ekitaldia. Uxue Barkosek gobernua osatzeko sinatutako akordio programatikoa babestu du. Nafarroako gobernua osatzeko sinatutako akordio programatikoa babestu du igande honetan Uxue Barkos Nafarroako presidenteak geroa bai alderdiak ikasturte politiko berriari hasiera emateko Iruñan egindako ekitaldian. Akordio hori tresna baliagarria dela esan du eta legegintzaldiaren bigarren parteari begira bakoitzak bere kalkulu politikoak egiten hasteak ekar lezaken arriskuaz ohartarazi du. Ildo horretatik akordioa bilatzeko eskua luzatuta duela esan du eta arrazoi horregatik desberdintasunaren aldeko aldarria egin du. Oposizioak erabilitako argudio apokaliptikoak datu ekonomikoekin dezurtatu ditu Nafarroako presidenteak eta abiadura handiko trena bezalako gai garrantzitsu eta sentikorren inguruan azken asteotan sortutako polemikak deitoratu ditu. Koldo Martínez geroa baiko talde parlamentarioaren bozeramalea, Itziar Gomez Iruñeko udalean koalizioko bozeramalea eta alderdi horretako kideak izan dira Barkosekin batera Uharteko Don Carlos hotelean. Hurrengo hilabeteetan koalizioak jarraituko duen ildo politiko nagusia aurkeztu dute bertan, baita ikasturte honetan aurre egin beharreko erronkak ere. Abiadura handiko trenaren inguruan hitz egiteko tarte handia hartu du Barkosek eta Nafarrei 25 urtez ukatu egin dien azpiegitura baten aurrean antza 3 eguneko atzerapenagatik akordioa apurtzeko orduan izandako arduragabekeria leporatu dio Espainiako sustapen ministroari. Zorroztasunez, seriotasunez eta zenbakiekin lan egin duela azpimarratu ondoren, denbora honetan jaso duen presio politiko bakarra UPNek eta PPek estatuko aurrekontu orokorrak onartu aurretik sinatutako akordioaren harira izan dela esan du Barkosek. Ildo horretatik, atzera begira jarraitzen badute azken urteotan izandako indarra galduko dutela ohartarazi die. Hala, geroa bai, etorkizuna beste modu batera eraikitzeko eredu izango dela berretsi du. Armagabetzaren ondoko eztabaidari ekin diola jakinarazi du eta Euskal Herria bere prozesu independentista laguntzeko erakundeak behar duen funtzioaz erabakiko duela iragarri du eta Gara egunkarira bidalitako oharrean. Armagabetzaren ondotik iragarritako barne eztabaida abian dela jakinarazi du etak Gara egunkariari bidalitako ohar informatibo baten bidez. Oharrean dioenez atzera zein aurrera begiratuko du eztabaidak. Batetik, erakundearen historia, estrategia eta ibilbidea aztertuko ditu atzera begirako irakurketa batean eta bestetik etorkizunari ere erreparatuko dio etaren funtzioaz eta zikloaz erabakiak hartzeko. Etaren esanetan erabakiok lagungarriak izan behar dira Euskal Herrian abiarazi behar den herri prozesu independentista baldintzarik egokienetan garatzeko eta erabakitzeko eskubidea egikaritzea ezarriko duen indar metaketa errazteko. Ohar informatiboaren arabera armagabetzaren ondotik iragarritako eztabaida apur bat atzeratu da
armagabetzak berak eskatutako lanengatik eta ezker abertzalearen baitan garatzen ari ziren beste eztabaida batzuk ez trabatzeagatik. Eta kohartarazi duenez, eztabaidaren garapena eta horren ondorioak zein onurak modu okerrean baldintzatzearren presio politiko mediatikoa egon daiteke. Abiatutako eztabaidaren garrantzi historiko islatzeko, Felix Likinianok aizkoraren eta sugearen irudiarekin egin zuen egurrezko tailu originalaren argazki igorri dio Gara egunkariari eta jakinarazi du prozesu horretan tailu horrek irudiak ordezkatuko duela etaren ohiko anagrama. Sanferminetako taldekako bortxaketa azaroaren 13an hasiko dira epaitzen biktima Nafarroako epaitekira joan beharko da, baina ez ditu 5 akusatuak ikusi beharko. Azaroaren 13an hasiko dira epaitzen 2016ko Sanferminetako taldekako bortxaketa. 5 akusatuek espetxean jarraitzen dute behin-behinean 2016ko uztailaren 7ko goizaldean 18 urteko emakume madrildar bat bortxatzea egotzita. Nafarroako auzitegiak emandako ebazpena irmoa da eta beraz ez dago horren kontra legiteri jartzerik. Halaber, auzitegiak ez du onartu fiskaltzak akusazio partikularrak eta herri akusazioak egindako eskara. Salatzaileak epaitegian ez deklaratzeko eskatu zuten, baina auzitegiak atzera bota du eskari hori akusatuen nahia betez. Beraz, emakume madrildarrak Nafarroako justizia jauregian deklaratu beharko du, baina ez ditu 5 akusatuak aurrez aurre izango. Salatzaileak eta akusatuek elkar ikus ez dezaten, akusatuek beste gela batetik jarraituko dute epaiketa bideokonferentzia bidez, baina beti ere akusatuen eta abokatuen arteko beharrezko komunikazioa bermatuta. Bestalde, 3 magistratuek baztertu egin dute akusatuen eskuko telefonoetatik atzemandako hainbat material froga gisa onartzea. Hala ere, poliziak telefonoak konfiskatu zituen arte 2016ko uztailaren 7an sortutako eduki eta artxiboak froga gisa erabiliko dira. Dena den, auzitegiak azpimarratu duenez, epaiketatik kanpo utzi den materialak ez du loturarik epaituko diren gertaerekin. Aurreko astean Nafarroako auzitegia baztertu egin zuen 5 akusatuak aske uztea, izan ere, epaileek autoan argudiatu dutenez, ihes egiteko eta delitua berriro egiteko arriskua dago. Auzitegiaren 2. sekzioak hartu zuen erabakia, epailetako batek boto partikularra eman bazuen ere, 5 akusatuen defentsak errekurtsoa aurkeztu zuen uztailean auzitegiak hartutako erabakien kontra, eta aurreko ostiralean eman zuen erantzun auzitegiak 5 autotan. Kontu gehiago utzizkigu gaurko egunak. 300 egun espetxean bete dituzte Altsasuko gazteek epaiketaren zain. Epaiketa azaroan edo abenduan izan daitekela uste dute euren gurasoek. 300 egun bete dituzte espetxean Altsasuko gazteek epaiketaren zain. Epaiketa azaroan edo abenduan hasi daitekela uste dute euren gurasoek eta orduan bai elkartasun uholde bat beharko dela uste dute. Kontzentrazioa egin dute Altsasuko jaietan gazte hauen alde. Europako Inbertsio Bankuak Nafarroan dauden alokairu sozialeko 52 babes ofizialeko etxebizitzen erdien eraikuntza finantzatuko du 40 milioirekin. Uxue Barkosek, Nafarroako gobernuko lehendakariak eta Europako Inbertsio Bankuaren lehendakariak Roman Eskolanok hitzarmen bat sinatu dute Iruñan. Horren bidez, bankuak gehienezko 40 milioi euro inbertituko ditu foru komunitateak aurten abian jarri duen errentako etxebizitza planean. Errenta publikoa sustatzeko jarduera berritzailea da, Europan aintzindari gutxi dituena zehazki, Bartzelonan, Amsterdamen, Dublinen eta Lisboan, eta Europako funtsaren laguntza duena Juncker planaren inbertsio estrategikoetarako. Nafarroako errentako etxebizitza planaren lehen proiektuak abian jarri ditu dagoeneko Nasobintza sozietate publikoak eta hurrengo 3 urteetan 524 babes ofizialeko etxebizitzaren errentan eraikitzea barne hartzen du, baliabide eskasak dituzten gaztei edo familiei errentako etxebizitza babestu eskuratzen laguntzeko. Errepidean izanako ezbehar baten berri emango dizugu orain, 2 pertsona larri zauritu dira Leitzan auto-istripuan. 2 zaurituak Nafarroako ospitalera eraman dituzte. 2 pertsona, Donostiako 29 urteko mutil bat eta Mutiloako 17 urteko neska bat larri zauritu ziren atzo Leitzan izandako autoistripuan. Foruzaingoa jakitera eman duenez, Nazional 170 errepidean izan zen ezbeharrak gaueko 10 eta 4 inguruan. Lehen ikerketen arabera ibilgailua bidetik atera zen eta errepide ertzeko mendiegal bat ondoren irauli egin zen.
Suhiltzaileak, foruzaingoa eta larrialdi zerbitzuetako langileek joan ziren zaurituak artatzera. Biak Nafarroako ospitalera eraman zituzten larri. Amaia Aranguren artista iruindarraren erakusketa ikusgai dago Ziudadelan hurrengo azaroaren 15 arte. Zirkulu eta biluz gorria dira Amaia Aranguren artista iruindarraren erakusketaren protagonistak. Azken 3 urteetan garatutako obrak osatzen dute 32 laneko erakusketa. Maitena Muruzabalek aurkeztu du erakusketa Amaia Aranguren artista iruindarrarekin batera. Ziudadelan dago ikusgai azaroaren 15 arte. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein ikustera. Gaurkoan iraiak 18 ostarteak zabalduko dira orokorrean Nafarroa osoan. Ziertzoak joko du bolada gogorrekin eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruñaldean ere ostarteak arratsaldean, ziertzio bolada gogorrekin, temperatura 18 eta 9 gradu arteko balioan mugituz. Baztanen hodeiak nagusi, zaparradaren batekin noizbehinka. Dena den gaualdean atertu egingo du eta ipar osagaiko haizea ibiliko da, 19 graduko maximak eta 6 graduko minimak utziz. Bihar Iruñaldean hodeiak eta ostarteak egun osoan zehar, goizean euria egiteko posibilitateekin. Temperaturari dagokionez, 13 eta 9 gradu artekoa izango da. Baztanen bihar hodeiak eta eguzkia, norabide aldakorreko haizea ibiliko da eta 15 graduko maximak eta 7 graduko minimak emango dira. Iraiak 18 astelena, goazen egunako zeztun albiste eta repasoa egitera. Geroa bai alderdiak ikasturte politiko berriari hasiera eman dio Iruñan egindako ekitaldian. Uxue Barkos gobernua osatzeko sinatutako akordio programatikoa babestu du. Armagabetzaren ondoko barne eztabaidari ekin diola jakinarazi du etak Euskal Herriko prozesu independentistan laguntzeko erakundeak izan behar duen funtzioa erabakiko duela iragarri du Gara egunkarira bidalitako oharrean. Sanferminetako taldekako bortxaketa azaroaren 13an hasiko dira epaitzen. Biktima Nafarroako epaitegira joan beharko da, baina ez ditu bortz akusatuak ikusi beharko. 300 egun bete dituzte espetxean Altsasuko gazteek epaiketaren zain. Epaiketa azaro edo abenduan hasi daitekela uste dute euren gurasoek. Europako Inbertsio Bankuak Nafarroan dauden alokairu sozialeko 52 babes ofizialeko etxebizitzen erdien eraikuntza finantzatuko du 40 milioirekin. 2 pertsona larri zauritu dira Leitzen autoistripuan, Nafarroako ospitalera eraman dituzte 2 zaurituak. Amaia Aranguren artista iruindarrak erakusketa aurkeztu du, ikusgai dago Ziudadelan azaroaren 15 arte. Astelenetako albistekin hasteko geroa bai ikasturte politiko berriari hasiera eman dio Iruñan egindako ekitaldian. Uxue Barkosek gobernua osatzeko sinatutako akordio programatikoa babestu du. Eta bertzerik ez da izan dena, mila esker zuen arretagatik eta astelen ona izan. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina.
100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.